Y para uno que venga de vuelta, orain honetan Cruzarekin, gehiagoekin, eta ikusten duzunez ja, hau da, bista simplera, mod pare bat sartu dizkiot jokoari, egon nintzen beste unean behira, eta, bueno, nahiko argi ikusten den, mapan ikusten den lehenengo moza da, lurralde mugen mugak aldatzen dituen mod bat, eta ikusten duzunez orain pizka bat, nire ikuspuntutik edo pizkat hobeto nabaritzen da lurralde edo reinu ezberdinen mugak. Joder, hau potente dago, eta hau be. Eta gero ere, goian eskerraldean oso ikusgarri den bigarren moza edo da hau, aldatzen dituela pertsonaien irudiak eta jatzen ditu pizka bat anime estiloko pertsonaiak edo ez, bere tokian, pizka bat ez dakit politago ikusten dut, gehiago gustatzen zaitu ez dago baino, eta toke hori horrekin. Gaina, bien artean dut ikuste nahiko ondo kombinatzen dutela. Asko orain konturatu naiz, kombinazio nahiko polita egiten dutela, egia esan da. Eta bueno, hasiko gara gaurko saioa, azalpen txikitzu hau eman ostean. Ximeno Jimena murió después de Palapam. Vale, me parece muy bien. Ez ditu konplotik, ez ditu garazorik, hau dena doa, vale. Printzipioz ez dago asko egiteko. Almoharabideak nahiko potente daude, baina hemendik matxinadatzoren bat izaten ari dira. Ikusten ari nahi zenez. Ez dugu esaten hemen, baina badirudi haien barruko matxinak dituztela zenbat seme dituen, txabal. Jode. Haiko markaz de familia, hau nahiko... hau, emakumea da. Jode. Te ematen zuen. Bai, guapa da, bai. Hostia! Joder, zelako Espainiak, txabal. Ke horror. Vale, segurazki saio, gaurko saioa... Egun bebi, hijo. Ez da gure, vale. De Príncipe Martín de Navarra y Ximena González, el nombre de ese. Hori da gure arrebaz banal txarto. Hau. Jode, behitu ja, biseme, seondo. Seondo. Posten hau hori, gure odola nahiko ondo zebalduta dau. Txen, beha dezakegu, a ber, gure aitit eta mona. Ze polita dagoen dena. Gartzia. Tu bisabuelo. Vale. Segurazki gaurko saia nahiko lasai izango dela, ea almoharabideak pizkate indarra galtzen duten, eta guk hemen templariak eta lortzen ditugun, gero almoharabideen kontra egiteko. Lehia ez dakit nola dagoen gurekin, posik dago, ez dago bez momento a la guerra, vale, eta aragoi. Orain erregea gure odolekoa da baita be. Llamada a la guerra, el título, cínico contra fanático, ambicioso, hostia. Bueno, gutxienez gure odolekoa dira, ja bi dira guri, momentuz ez digu lagunduko. Baina, bueno, semea gurekin asko zero beto eramaten da. Erlegea hilda zeakegu, baina ez dugu egingo momentuz. Gero, saiatu algara Bizkaia hartzen, Ebora, Toledo eta Alto de Aragon, baina, bueno, momentuz bertan bera utziko dugu, Leoi, Gaztela armadaz nahiko ondo dabila 11.000, guk 8.000 eskaz ditugu, ez direla gutxi, nahiko soldadu dira, 8.000, ditu 9.000, 10.000, zazpirun izan alditugu gehienez jota. Ez dagoela txarto, baina no momentuz, eta gero bendeko gu hau erreklamatzeko dela ez dakit dena edo ez lo... bale, horko, hau, bi hauek segula asko interesantzen hor sartuta, baina, bueno, egia esan ez egu asko interesatzen horiek bi.
Bizantiar imperio bizkonak abera doa, ikusten danez. Eta, bueno, hemendik indarra, bueno, garbi ikusten dugu noena den, Seljuk izeneko hauena Fatimizena, Fatimize Jerusalen dauko, oraintxe beltan. Bere menpe. Beraz, ordaineko potente dabiltzate. Eta hauei zerretatzen zaien, hemen dabiltzate... Hau dira matxinatua, uste dut. Bueno, ia Fatimizak... Osa Fatimizak almoharabideak iapeskaiti indarra galtzen duten, gorko saioan. Eta holan, biharkoan edo urrengokoan, pizkat guk potenteago jartzen garen edo, eta jarraitu dugun badidez Sevilla, Granada, kentzen. Duque Egidio ha arrestado a un hombre con una armadura estropeada y un caballo moteado. Dice que el hombre es ser de caballo errante, pero que no lo cree. Jogut, azken finean, prestigioz egazten dugu, así que nahiago dute gure subdiktoak posibio egotea. A ber... Holi bat da gortik molestatzen. Gure gortea gurekin, posik daude, a ber, ez? Baina hau gartzeratuta dagoelako, argi eta garbi, totoa dalago tipoa eta matxinatzen saiatu zen eta azkenean matxinadak ez dira ondo ateratzen. Bale. Saiatu algaren beste gozatxo bat da hauek konkistatzea. Baina ez dakit beste ondotik sartuko liratezke edo ez. La guerra... Airlak dekote hauek be. Gauza hauek izan behar dira, lehenik eta behin hau kendu behar diegu Mallorca irla bestela gero kentzeko puta dautxa da. Las poblaciones de Murcia se han sublevado. Qué pena me da. Beitu ze haren gomotzen dugun. Tropak batu. Eta bekin ja soberan. Dira 3000 iaia. Euskate moral hartzea eta ikontza egingo dugu. Hau zimak entzen. Lasai. Gainera, konponduko dugula arazotxo hau. Hala, venga. Traen ya fuera lebak. A aceptar. Todavía que no te sakegu. Nago bostonera horresten dirua... Amaika eta zuk amaika be, bai. Nago horresten dirua lortzeko hau. Baten digula egun prestigioz. Eta hori beti datorkigu ondo. Joder, beste zeno bat izan dute, ze ondo. Posten nauk. Zemeak izatea. Vale. Bederatzi. Eta 56. Jo, eska ambiziosoarena da... Zemea gurekin asko zero beto da, edamaten da. Jo, izan alzen duten orain alabatxo bat, eta eskontzen genuen berarekin, eta orain errainutxo hau bere ganatzen genuen, tio.
izango litzateke, bueno, tío ez tía, pero bueno, izango litzateke itzelakoa, hori, a ver, bat jubilatu da, edo hil egin da, mayordomo, designar, hay alguno que quiera ser un mayordomo, canciller, espía, mayordomo, envidioso, brillante, fanático, cobarde, es fanático pero es cobarde ahí. Deprimido. Ladrón duque de Toledo. Joder, se va a no. Tímido. Gustatzen zait. Ah, es un lerdo. Cago en la leche. Y es un lerdo. Joder, pues entre un lerdo. Estoy de Andalucía, tío. Va a ser que no. Joder, tú nahiago dut un cobarde, ¿qué quieres que te diga? A ver, Frantza badabil hemen matxina batekin. Revuelta francesa. Irabazten duten. Ondo egongo litzateke egia esan da. Mejorar la administración, vale, erratu naiz, ez da... Vale, ez denez hori orduan kenduko dut. Txuliko dut dirutxoa. Zor dudan dirua. Hoia kontratatu alditut. Zekito ondo nola egin, Txikoak ditut Granada, Sevilla, islak eta bar lortzeko eta pizkanaka hona sartzeko. Ja, hasi behar galera gure errezuma ahonditzen. Baina momentuz ez teko gubez kastelaren laguntza. Bitu, hilda Aragoiko erregea. Zertan da altzate. Teklatu die guda. Saiatuko da... Eta ere dago gudan... Aragoirekin. Aragoi saiatuko da hau konkistatzen. Zer eman behar dio Aragoi galtzen irabazten badu. Mallorca, osea, Irlak. Aragoi irabazten badu Irlak bere ganatuko ditu. Bueno, eta eskatzen digu laguntza... Vale, bai, sartuko gara, zergatik ez. Zopa gutxi batzuk aterako ditugu, gure soldaduak ez ditugu... Ez ditugu gure basoiak aterako. Eta gaztelele laguntzen dio, logikoki. Vale. Hilak bere ganatu nahi ditu, horrek esan nahi zu. Guda honetan sartu dira, ez dira sartu. Edo ba. Ez dira sartu, bale. Ba, berak Mallorca bere ganatzen badu, guk beste hau bere ganatuko dugu.
Eta holan gero, osea, gero, baitu dugu dago, eta gero pedizku da egin, eta hori bereganatu lan Aragoi horrekin geratzen da, eta gu bestearekin. Tal irlak dira, zeit ez daukat inolako interes berezirik irletan. Eta holan, guk laguntza eskaini diogunez, ba... Todas las promociones. Ekia. Hostia, orain kondatu ditugu. Igi. Ona. Eta, bale, Aragoi dago honen kontra, eta hau, armalabideak zaitzen ari dira hau bere ganatzen. Ulertu egiten dut nola doan gauza. Mila eta hemen, 1500. Horrekin sobran egongo da. Matzinatu horiek akatzeko. Behin bizitzen izango da, baina haiei lagunduko diegu hobeto. Lasai. Katsu matzina esan duen horrentxe bertan hor. Txabal. Kendu behar diturtik topak, baina ja. Ez. Nola da. Batu. Eta ona. Esan duen moida serioa. Zeratu algara, horrein hauek akatzen ditugunean, ze joan etorten iparraldera, segulako interesatzen honek zera, galtzea poterea. La Isabel le ofreció mi consejo sobre y el legado de oro en compensación de... Técnicas. Vale, van a agotado. Zuek etorri ona jaso zer egin dezakezuen, porque ez zait interesatzen orokorrean. Hau baldu dezatela kontrola. Eske behitu zelako matxina sartu zaien hor. Vale, igual deklaretu aldietku da. No puedo. Vale, orduan, nik egiten badut hau, aceptar, eta orain, hauei. Se llama Tortosa. Oh. Txain. Mar Tortosa, bona izan daiteke. Hauek atera. Eta hauek ere. Bai, atera topa guztia. Ze hostia. Espera hemen ibiliko txominadekin. Dirua deku gainera arazoak izatekotan. Ezak izen bat daramagun jadamena behar bada. Bai, ia mosteko garai aldu zaigu. Pizkatzu bat gehiago mantenduko aguantatuko dugu, hori topak batu arte. Ezke ez zaite interesatzen hauet galtzea, eta bueno, gutxenez Tortosa errekuperatu alba dugu. Jode, baino ez baino beto. Da, letxe. Zelako izango litzateke. Mira eta berreun ona.
Tortosa da, Villa de Tortosa edo... Zer da, Villa de Tortosa o condado entero. Ba, berdin zait. Villa de Tortosa. Bueno, gutxienez. Gutxienez ematen digu denbora bestei etor dezaten onaino hauek hau konkistatu arte, guk gode hartzen dugu papera pizkatxo bat, rekuperatzen dugu la Villa de Tortosa. Lo que es el César al César. Ona eraso. Oran hauek hau hartzeko denbora dekote, lasaitasunez. Ongi. Haren ona. Vale, egin dute pakeak, bai. Vale. Gure armadak enduko ditugu, eta aterako ditugu gure armadak bakarrik, ez ditugu gehiago baterako. Vale, ongi. Vale, listo, ondo. Ai, que mono. Jo. Vale, guk hau gatik egingo dugu guda. A la guerra. Mallorca. Eta saltako algabre eta pista. Etaren gure tropak aterako ditugu hemen. Eta besteak sartzen badira, beste... Armoari bideak sartzen badira, ba, ja... Hor dago. Ah, bale, ondo. Tolosako peña. Toulouse. You're going Toulouse. Bale, egingo dudana da... Justo orain biak kontratatuta daude. Cago en la leche. Mila eta piku soldadu. Ondo. Ea hemen harin buka dezakedan. Tolosarekin saiatuko naiz baket zuriak egiten. Ah, qué mono el heredero, chaval. Lagunduko digu. Arroikoa... A ber, laguntzen digun... Bai, lagunduko digute biek. Orduan... Sí. Todas las guerras... Vale, ba... Laguntzen diguten. Bale, Kastela bai, argi eta garbi. Eta hauek be. Ba, ziur aski usteko garai aldu zaigula. Guda honen errantzunak urrengoko saioan, espero guztuko izatea, guztuko izan baduzue, epak izan baduzuen, eta urrengo arte lagunok, agur!